bihar ere aterako ditugu izara patioa bihurtzera eta leioti begiratuko diogu aspaldian ateri dagoen herriari nonbait ordea kresala zintzilik agertuko da ziega urrun batian. Autopsia egingo diote itxasoari tailakoak agurtzera itzuliko gara portura ikasiko dugu zapatak lotzen norbait malkoak lihurtzera oterako idatziko dugu kantoiotan amaitu gabeko puzzlea geratuko dira esku artean amaitu gabeko puzzlea geratuko dira esku artean. Ez da pieza gehiago